lanbila gabiltza, da horretarako kompetentzia ezberdinak garatzen da ikasten. Azaroaren 3 hasi ginen lanean, lanbila eta 14 pertsonek osatzen dugu lantalde hau, elkarrekin lan egiten, aneskaren identitatea lantzen, taldeko lana, autoestima, autoezagutza, coach ezberdinak etorri direz, formakuntza ematera, laguntzera eta orain gabiltza enplegu gardentasun maparekin. Etorri nintzen momentuan, purbet ez nekien zer zen aneska programa eta orain ja purbet idea bat ekot. Aneska programa ezaguten dut eta lehen bizi aneska programa oinarri batzu ditu eta lehen bizi lantzen diez autoezagutza, autoestima eta lantaldea denon artien zetuteko eta geure gaitasunak betxeko, ez da? Esperientzia modure, ni nahiko pozik nago. Baita, azken finean zauzela lana topaten eta ez lur jota, baina batzutan galtzata goten zara, ez zuen bitzen zeure enplegua eta hemen zauze lanien eta igartzen duzu zelan erizara zeure gaitasunak betzen eta egiten gabiltzana, zein enpresetan egin nahi dugun lan, gutariko bakoitzak, da aztertuko dugu enpresa bakoitzak zertan dabilen, zein lanpostu dituen, kontaktuan jarriko gara, da gure perfil guztiak salduko ditugu bertan. Martxoan 7an dekogu azken ekitaldea, da anesken arteko beste topaketa bat, amaitzeko programa, eta bertan ere amaituko da ekitaldi solidario bat denon artean egin duguna, eta batxeko 500 kilo eskolako materiala da, eta han amaituko da programa eta izango. Ningu azken topaket.